Bueno, hau esan da. Lehen aipatu dana. Indie Worlda oso laburra izen da. Osea, koin igual apurre jolasteko, ez, uni da, apurtxu bai badan be bai. Eta joku mitiko bat, hartu dugu gaurko. Espalditxik zuzeneko haitzeko goga aukioto negaz. Osea, que Star Fox 64gaz, hasiko gara. Daylight Wars, mitikoa. Ja, dena ondo ikusten dan. Message from General Pepper. Priority 1. We need your help, Star Fox. Andross has declared war. He's invaded the Lilat system and is trying to take over Corneria. Our army alone can't do the job. Hurry, Star Fox. Ez irudeziko remake? Oso ondo harrapatu segaitxik, berez esteko... Ez misteri handirik. Gero badoz beste batzuk ja estrategia kutsu bezartzen dutxina, command adibidez, DS-koa, talakoak. Baina honek, aurrera, osea, Ridge Shooter arkade, eta niretzako zentsu honetan honetarikoa, egiz izan, norbait. Behin eta berriz errepikatzeko moduko joku horretariko bat. Eta guzteko baten beste remake bat edo beste eso zer ikusti, Wii U-ko Star Fox Zero... Bueno, ez da txarra, baina ez da bez igual... kontrola gaitxik zan igual eskartxu apur bet, zentsu horretan. Ez, gauza bereziz hartu gure bi esan, bat ez be zutxeko mandoaz, ez? Mando bereziz egaz eta bar. Eta gauza batzuk ondo urten dak izan, bestatzuk ez horren beste, baina... Star Foxen, Light Warsen atal klasikoa honek izate jarratzen dugu. Hainbat eta hainbat arrazo gaitxik. General Pepper of the Cornerian Army was successful in exiling this maniacal scientist to the barren, deserted planet Venom. 5 years later, General Pepper noticed strange activity coming from Venom. James McCloud, Pigma Dengar, and Peppy Hare of the Star Fox team... Bueno, berez bada simpli, Ze... Bere komplexutasune gehiago da bide desberdinetan, ez? Amaiera desberdinek lortzeko bide horretan eta horrek lortzeko helburuetan jokagarritasunien bertan, baino jokagarritasunik ez teko askorik, ez da tiro desberdinik, ez da mugimendu holan aparteko ezer, baina zer deko, ez? Behin eta berriz jolastera erutzen dutxuna. Baina garaiko joku dabe, bai. Urte batzuk berando hartu badozun, normala da, bai, igual, ez lotxi edo zerakartzi horren beste, ez da, ez dakitz. Bueno, mendiko mapi ez, aipatu dugun berezitasun hori, hor ikusten dugu nun hasiko garen, Corneria lehenengo planeta honetan. Eta gero bi bide deko guz, baina horretara lortzeko, bide desberdinek hartuen biherko gendu zen maila barruen. Gaurkoan, ibilbide erreza ingo dut, eskori komplike barik. Eta gero, bueno, besteren baten igual saiatuko nazia amaiera atzue lortzen, amaiera ona. Grafikoekin nahiko potenti, Nintendo 64ko lehenengo tariko joku izeteko. Baina, batez nena garrantzeko bikoizketi, bikoizketa hona dekon joku honek, garai horretarako. Bai, alde batetik meme asko deko guz, Dua bar el rol eta beste danak, baina... Orokorrin oso ondo dago.
volumena baju edo badauen, esan mesedez, eta igoko salto baten. Eta nahi zuzena barriro zaituko netxenen horbait. Azkenien, joku laburre da, joku motza da. Pordutxu baten gaintzitu ekozu, osak... Eatxu kostetan, ez? Partiatxu bat botatie, da espatxun guztetan baitxiko zu, da listo beste aterako. Lehenengo maila honek ja buruz ez, esango dugu. Ia Slippy espagun joten, eta betiko arazo da. Gero balako usakaz, bai, lehen epatu tiro bakarraeko gule, tiro hori hobetzeko bidiek dauz, ez? Lehen laser bakarra botaten gintun mitxartien, oin bideko guz. Eta gero beste maila bat lortzeko aukeri dau, baina tiro boteretsu hauaz. Baina, listo dugu tiro hau, gero kargetako aukeri, eta horregaz, ez, finkatzeko edo tiro hori bideratzeko aukeria. Honek bizizek izango ziren, energize gure ontsi zentzat. Eta horretaz aparte bari, rail shooter bada, azteko besterik, momentu batzutan bai irekitzen da bera mundue, bera jokue. Baina horrekorren, ba aurrera etxi, besterik ez tekogu, ez? Arkada baten egon alko zan jokue. Egiz izan ez talago niñoz, nahiko... Nahiko harrigarriz, Nintendo hori ondo funtzioneko txon. Baina, bueno, ez da izen bezolan askotan arkaetatik pasatakoa, osak hemen deko. Horitzez ikusten duzun moduen jabadeko tiro boteretxuna izango zana urdina. Eta hartaz aparte, bombi deko bai, 6 bomba untzen momentuen, horre lortzen goaz. Eta mugimendu normalak, turboa, frenuek, balaztak, gero, holako, ez, itxuli pordio edetxeko aukeri dekogu. Eta zelan ez, gure taldekide maitxiek be, babestu behar duguz, hanki baino ez da bezartzen, eta falkontxo momentu lan dabil. Eta hori ze paseiako. Bai, multijuego galeritzen bai, baina borroka batzutan be, etxai nagusizen kontra holantze da, eta maparen baten edo beste be, gauza bera pasatan da, ez? Horrelez, zeta sektorie eta tabardeko guzor. Falko ez dagoelez, ba, bide normalen got. Bideo nasan got. Hori ez, hor efektu politxekaz, ikusten duzu moduen uren isladie ure ontzizin eta bar. Bai, beste leku beten bezabaltzen da, muntxe bertan ikusko gu, ganera. Ez da lortu. Ez, hortik urjautzitzik juteko lehenengo falko bihar dugu, galdu indugula. Baina gaur rengotena ibilbide erreza izango da besteri parik. Hemen azten lehenengo txen hausen kontrako borrokie, eta hoin bai... Ez mugikortasune askie da, nahi dugun moduen gara mugidu arena honen barruen, ondar honen barruen. Eta betzain nagusiek izan, ez duzko mongo arazo handirik. Bere aluguni amenatzen dau. Eta ikusten duzun moden ez teko misteri handirik, oitziek. Arkatu Falco. Ez dugu entzungo... You okay over there, Fox? Ez... Bueno, agartuko aurrengo baten. Horize, gure taldekidiek babestu inberko gezen bat.
ze eureri esker, egoera edo bide desberdine desblokietako aukera hori euko dugu. Lehenengo mailan honetan, biderik zaiena lortu gure dagoen, falko kimirko gendun, eta gero gauza berezi batzukein. Eta ez dugu lezeukin, ezin izan dugu lortu. Orduen, bide normaletik jarretxiko dugu. Oengoan falko barik. Now watch out for enemies in the asteroid field. I won't let you down, sir. Mitio. Benia gaur egun, horren alboatut egoti Star Fox. Egiz da buelta bat emon bihurko dutela sagiri orokorrien, gaur egun funtzionalitzateko. Zabetu ziren bere gara izen Star Fox Adventures egaz, Zelda estiloko bideojoku zela. Gero komanda ipatu otor estrategia kutsuegaz, danetarik egon da, saga honetan. Baina postuko esten barriro beste buelta bat emoti, eta oinarrezen mantendu harren joku barri bat ikusti egiz izan. Ze pertsonaizek eureko oso maitatu dire, gaur egun meme pila ikusten dugu zeurekaz. Don't mess up that our way. It's quiet. Too quiet. Be careful, it's a trap. Espazizioan zein planetan atmosferan egon arren ez da aldatzen joka hartasune berez. Hor ikusten duzu ez, oinegoak beste norabidea bat endiko desela kopleta moduen, bera erregaitzen kolorie desberdin ikusten da ez, baina orokorren kontrola barine dira. Mugimendu da barrel roll famatu, horren beste bider sentitzen duzuena. Googleen idatziz gero gauza berezi bat ikusko duzu. Eta honegaz lortzen duzuna da tiroak berbideratzi, edo mintzen babesti ez. Here comes a big one. Oh. Bueno, nahiko maila arresa, laster ikusko konpliketan dela, baina orokorrean. Use the brake. Ez, horretegoaz. Eta holan gauzetxe lortzen dagoz. The boost to get through. Uff. Gero batxetan alako mesu gartzen askuz, ez? Ze eskumera sakatu behar dugu bakarrik. Eta horregaz lortzen dugune da gure ontzi nagusizek olako oparitzuk edo moti, ez? Bizize bombak. Ba. Azken bizitzen kolpiegaz, begizena aipatzen dozule, suposatzeot, amaiera errez esengo zela, ezta? Androsen kontra. Ez, Pepi ez, Pepi nigaz. Eneko maia lasaizea goro korrena. Baina azten agurtu, baina... Usterren. Horrekin ezkero, laser horrek bueltetako aukeri dikot. Zan, enabila gora belten bez, baina... Torre, azken arkade kutsu hori balako gozagatxea. Torre, lortzen bazun asalten diren txardanak hiltzie eta bar, oparitxoko bat dutxu ez, bizi gehiago, bombak, lehen apatu guzan gauzak. Azken horretara bultzatzen dutxu jokuek, ez da bakarrik aldik eta puntuazio altuna lortzea, baizik eta gero zatatxarrak izabuil, bizirauteko aukera gehiago zuzela moten dutxu zan gauza gaitzik. Eta gero sekretu piloa deko zela, ez? Hori azkenien beste izarretako bat, ibilbide bako txien gauza barrizek desblokitan dozuzela, ez bakarrik bidiek. Eta horren horretara ditxo, bat ez egumetan, kristona zan, ez? Gauzaren bat ikustie einatzen dune, baina zen ulertzen zer zan. Eta azkenien, ulertzen zen dunien, bide barri bet edo gauza barriren bat egotezala ikusti, ez? Hori
Gogoratzeo badauela hortik ibilbide bat esalagatzen abez, hegoaldetik zan, bueno, bekoaldetik, ez? Lailat sistemako bekoaldetik. Eta hori lortzi pila goztia dela, olako planeta bat bizitetie bat ez be. Asko kostea azten. Da gaur egun benaz, ondo gogoratzen zerren bierko neban utxe horra altzeko. Hold A to charge your laser. Bueno, gero negoza eguz, ez dugule erabilko. Hau olako lasterbide modukoa da, baina ez dugure. Montuz, maia normal danatatik paseko gara, eta listanekoa. Ikusten da Nintendo joko horre irudimentzioetan guztiz barrenatu barik ibiltzezala. Parkatu Sleepy. Sleepy da liantiena, beti jartzen da aurrean, eta bati tiro txitxasu. Ze aukera hori bedau, zure taldeki diri jotekoa, da min nahiko itxen dut zuan, la. Bueno, bigarren buruzak izan. Eta gero, horra horrien dekogun planetara joango gara. Bueno, hau algunik argita garbia direzitxe, segoti zalantzarik. Eta laser injartunakaz, tita baten etxe dugu. Oi, bueno, horren bestez. Estatisiko horren hona dire. Opa. Taka, da. Yeah. Inglesezko bikoizketi oso ona da, baina japonerazkoa ja, kristona. Alako beste kutsu bat emote dutxien nahiko serizoago, Eta egiz izan entzuteko da, Star Foxen sali bazarien da azpatzen nio zintxun, jarri YouTubeen, ze merezi du. Eta, hirugarren mailera goaz, ja. Mitio batzen itxite. Hau da, justo modu askien borrokatzeko mapa horitako bat. Fortuna etxesan hau, ez da? Okerrezpena bien. Ba, ez da? Peo, bai. Hori da. Eta hori ikusten duzu mon, ja Falko itxuli da, okei emontzie, eta hain beraz batera bilko gara hirugarren maila honetan. Normalien, borroka baten, zure taldeki baten ontxizia apurtzen badaben, urrengo mailan ez da gongo, eta gero urrengorako ja buelteten da. Hori hemen, ja modu azken honetan mugitzen gara, lauki baten bakarrik, ez da alako maila komplexuek dizenik ez ezer.
Baina hemen, bai badekogu mugimendu berezi bat, eta da besterik barik norabidez aldatzekoa. Hor mapara ibiliko gara, eta baite gure taldekideek esaten duzku gauzetara. Ze, bueno, batzutan etzairen bat, ez, hor dogfighting hasiko da, beratzetik tiroka. Eta, bueno, laguntze junbirko gara mapan ikusitzen dauzen, bestela tita baten bitzize galtzen da belako azkenien. Motu seguru besterik barik txarrak hiltzi izango da. Epa. Eta nire lagunek ez hiltzi albadan. Se escasna bien. Vale. Eta honek ikusten oso moduen gero. Epa. Why are ships coming out of the base? A bomb has been planted at the base. Geez. Can anyone take care of it? Can't let you. Hemen deko jokuko abesterik horrena, zantzari barik. Andros has ordered us to take you down. Happy. Long time no see. Andross's enemy is my enemy. Eta hone dire, Star Foxeko etxai mitikoak, ez? Star Wolf. Star Wars. Smash Bros. Gaitik ezagutuko duzu Wolf bera, segurunik. Let's take care of these guys first. Eta oker espan adien hau izan lehenengo biderra ikusi guzten genduzena. Eta bueno, orduan funtzionetan da behalako txai nagusi boss moduen, baina mundu irekiko, ez? Edo mapa irekiko borroka honetan. Horren hemen ikusten duzu moduen, noizipenien gure taldeki asutien hasiko dira, eta orduan hemen bai, harin batean bibirko gara. Baina hori gure antzeko mugimendu egetzen da bezganera. Ez, historitzi deak izan espiegma hori justo da gure aitzen, Foxen aitzen alde egotezan, taldin egotezan gidaritzetako bat, pilototako bat. Eta bueno, horrek traizinoa inoztien, Androsen alde, Star Wolfen parte bihurtzen da. Nordeko oso batzen ba. Ikusi inor? There's one more to go. Arroparitxu etxi dozti, ja lortzen duten. Uste du bentet, bai, horreko atxeko aldean. Salto baten horren bilo jugonaz, eta gero ja azkenengo hori hiltzea duten. Hor dau... Da, bombi besterik parik. Ezin dutela gaisa eukin ganera, osak... A ber... Ganera Wolf da azkena, perfecto. Kanpora. I'll take care of the bomb now. Berez ez pingaratu, ontzi kanpotik ibiltzeko mekanikarik. Joku nagusireko, gero multijokalari zen, geusa piloa desblokio hostien, bai altzen duen jolastu balako, Star Fox, Falco eta bar, oinez ibiltzen ziren. Uste, gelditzu barik, bakarrik aurrera itxezen duen tanke ganien ibilko bazinen moduen. Hemen be, ez da bakarrik espaziontzi ganien, tankiek eta urpekarize dauz be bai. Horren mekanika barrinik hartute olako gauza berezi bat eitzen bien, baina jokalari bakarrantzako kanpaina ez dago ikusko. Ne bala sinezten ganera, otezanik hori oinez ibiltzeko aukeri, ez? Deslokitu oso gatzazan, ez dut uste inoz lortu neganik. Jokuen bertan, gero emulatzaiekaz eta bertako trukoakaz, ez trikimaiukaz, hor bai. Baina bestela guztu dena inoz ikusi, eta antzine eukitxe gendu zen olako txikle batzuk. Nintendoaz, kolaborazioaren bat edo besteen biena, eta ekartzen biesan pegatinak,
zirela joku bakotxekoak eta gero horren pegatinan azpi zen trukoak egote ziren. Eta okerrezpana bilen hortxe irakurri noan lehenengoz. Bitxo ganen hemen. Oin aldatzeko aukeri ditugu. Beste mapa batera juteko aukeria. Lortu dugu zen geuzan arabera. Hau da, lortzen badozun bide saietik jutia. Gero aldatu zeinke. Aukera hori emoten dutxu. Kasu honetan... Izan horrek eguzkira jungo nintzela. Ez da bide errazena, baina, bueno, baita guaz. Hori ze, pegatietara gotezala uste dut, okerrezpana bilen, oinez ibiltzeko... Hori, truko edo, ez, pausoak emon berzenako lortzeko. Eta nebara, sinezten. Zebeste joku askotako trekimailu horre bai zagutzen egazan, baina justo onena, ez, eta eneban ikusi inoz ez irudirik, ez eze bezumetan. Orduan alako misterioa esan diretzat. Da segurenik maiarik gorrota garrasentako bat, zaienetako bat. Ze honedeki hori deia zoragarri ze guzki zen ondotik ibiltziena. Eta horregaitzik, bizi segaltzen ibiliko gara denpora guzti zen. Oso ondo. Alden bierrien, bertan gatxari, ez? Gero eta gehiago urbildu, gero eta mingizago, ez? Orduan goitxik juti da. Baina landa be bizi segaltzen doaz. Eta ikusten dozu moduen, zure laguneri be denpora guzti zen bizi seketzen da biltzia. Eta hazin dozu eserrein hori saiesteko. Bai, bizize berreskuratzeko goza bakarra da, etxaisekil edo arroka honek zuntxitu, eta horretik, erastun honek lortute bizize lortzien. Baina, okerrezpan abiren, zure lagun entzat ez dago, beste biderik, orduan Pepik berbaitzen daen urrengoan, edo bi izkitaldi barru hilengo da. Guk ez dugu erasorikiko, baina... Gero, ya te pasean dino, baina paseleike kolpi gaitzik, Pepi ya junda pasean, sin gendu nahi etxebez. Hori, endino ya te pase, baina kolpe asko jasoztien, egoak apurtu leikez, edo bata edo bisek, eta orduan da tiro normala gazteratzen gara, eta mugitzerakoan mugikortasuna galtzen dugu. Adibidez, ezin gara hola norren askarri bile. Orduan hori, arkade joku nahiko simpletxu da, baina gero badeko zain bat eta hainbat kontu, ez? Barriro jolasteko eta dinamikotasun hori emoteko. Bai guztiz, ez dut inoiz lortuz eta godatzen hona. Zasaten dabe zer dauela guzki zen, eta bale oso ondo, baina ez dau eser, ez dau basirik, ez dau... Segurenik azaldute gonga histori zen, baina... Ontsi nagusek pare baten bidalten dutxu bizizebe bai, edo bombak. Bombak erabili mitezla. Hori zean bombo bat. Beste bigarren tiro moti izango dugu, hirugarrena. Kargeniko tiroa kendute. Eta ondo dator, baina orokorrien gehizen bat igual, ja... Harin hil bihar duzu zen ezain nagusi horren txatera biltzieko komeni da. Hori, on jarre zaitziat, baina, jo, metan zan sufritzen eban, maia honagaz. Batez behonen kontra. Mendeko... Honegaitxik etorri gara. Edo hori ulertxeo behitzet. Hau... Hiltzera etorri garela. Así que venga, ari matin hilko go. Epi. Hala ba.
Osa, bizi asko hartzen abielako, baina bestela harin kentzen da azte... Agortzen azte bizi barri, egiz izan, Venga. Dalik eta azkarren. Ondo. Ui. Bateo se bezein. No, ba ez. Hor ez dakiz zerren birnoa. Baina, bueno. Ez da zer pasetan. Bueno, laugarren bizinoa, ja kitzi falte dire. Lehenengo amaierara alteko. Zango neke beste... Bi bizino eta azkenengoa, izango zirela oin. Korrespona bien. Pepe barik bilko gara. Ze gisa joak ezin izan dugu bizi daun eguzki ondotik. Baina hori ze falko dine moduen, bakotxa bere buru gaitxik arduratxe eta aurrera. Bueno, eguzkitik... Macbeth sana, korrespona bien. Horixe da. Macbethera hoaz, baina goan barritxesunekaz. So you're going to attack the enemy base? Great idea, Fox. It'll be a piece of cake, General. Bueno, horren bestreko ez. Horren errez ez da izango. Baina honetan, ontxize giatu biharrean tankin jungo gara, Landmasterran. Hau, barriro, inoz eibi basarien Smash Brosen ezagutuko dozuen gaiu eta. Eta neko, maia aldiberin gorrotot, Landmasterran ibiltzie, baina beste aldetik oso maia politzea. Segun ibiliko gara denpora usizen tren honen albotik, aurrekaldera heldu gurien. Ba... Betiko lez... Bai, posible da, Osa, berez, helduko nintzen eurreko borrokan bizi barrie... Bueno, hobeto bukatuko goan eurreko borroki, igual hobeto zain jute. Eurreko danak, maia danak. Biziraungo goan. Oengoan kontu da, zidala ja guzkizen bizigitxigaz, eta ja, ez taldu. Segiduen pogatik hartxo goan da. Tankiek bere berezitzen dekoz. Txuli porrizia. Turboa deko bebai. Eta olako ganetxi asko zati da, baina bueno, salto eitzeko aukera hori bedeko. Eta freno bebai zelan ez. Ba, bueno, txagu itxiko IS eitzen, trenari. Baina, hori, kontu da... Bere... Mira hori, ez dala horren... Leune edo esango dugu, ez? Ez da horren erreza honegaz apunteti, Ontzizen besteko erreza. Eta horregaitxik horretot, tankia. Beti da apurret gorantza apuntetan, bale bai, baina... Gero ez da horren gatza, baina... Otxun bizera. Eta, klaro... Landmastera berez dau joku honetan... Bi mailatan iru asko jota esango neke. Orduen, ba, ez pasabize jota fuego... Errepikatu tankiagaz, ez duzu ondo kontroletan ikesten, ez du moten aukerarik horretarako.
Horri ze Falco hil da, Azkenien hori, taldekide bizirik irauteko harin ibili, zala, ze tiro gitzi batzutan ja barra erratik endu dutxia. Eta... Gero zuez pasabizen kontu, zeureri joitze dutxezu gure barik, talka etxe da zeure kontra da danalakoa, ja, bizize galdu da. Salto egiten. Tergoz dutxu, baina, claro, kontu da hori horre, bomban ganien dauen barra hori da turboana. Turboa edo saiesteko, edo... Ez edo zertarako erabiltzen dugun... balastientzako bai, erabiltzen dugun barri da. Torren horregaz ba apurro jokatu mierda. Pi. Aurrera goa, 6 aurron geratzen dabil. Ez dut uste eskapelik erek, iesein aldabenik etrenak. Baina ni badazpada aurrera noa. Baina mendeko... Urrengo mailarako bidea izango zena lortzeko... Bueno, edo... Oto esan da bide berezirako... Mekaniki, Baina esan bezala ez dotengo ingoan nik. Amaiera erreza lortzen da bakarrik. Eta oso bera izango zen. Urrego maiera altzeko bidea. Baina ez dugu ingoa. Seganera hori inezkero maila horretara heldu eskero, ezken non ikusko boss hau. Opa, TNT, izen da ja, lauretan hasia, talan ikusi dugu. Bakitzi zen buruen txarto jarri dutela, baina berez hostien nabil. Ja bukatu da oin Star Foxen, vale? Ez dakit inoz ikusi duzu zen Terminal Montasen bidizoak, talalako YouTubeko kate bat, bueno, parodiak etzen dauzela animazioak batez ben Nintendo jokuekaz, da Star Foxen adibidez oso ondo dago. Epa, Orduan ikusi nahi badezuen Terminal Montas deitzen da. Eta, bueno, bizio neko txukaleratzen duzu izan. Epa, jode. Interesanti, nitzako batez beha maier erakutsi daben joku izena interesantina. Steam World Haste B erakutsi dabe. Dala Steam World lehen barruen kokatuta dauen alako estrategia taktiko bideo joku bet. Zut gana esan dabela, zizena ustaien edo guztuen kalderatzen dabela. Horren hori zolan interesgarrizena, gero egonda jokuren bat edo beste interesgarritxu, Baina... Ez dugu Silksong, ez Hollow Knight, ez zebez ikusi, badazpadan. Bueno, ja hiltzen dugun. Eskeninen behar dugun da... Trenan konpartimentu hori zabaltzen da nien tiroein. Eta horregaz, kometa horreri tiro itxeko, edo mintzeko aukeri modu esko. Antzein, eta bain agurra. Falco? Bale, eza, ondo. Pentsu tilin dela momentu baten. Ondiri, maile bukatzerakoan beti bizik izan moten dutxia, taldeki diri, bizirik iran badaben. Ez asko. Izan hori tiro pare baten jaken dute deki, Baina, bai. Hola, mailerako bentset ja hiru taldeki dekuko duguz batera. Oin beste mezin jozu falte da, eta gero ja Venomera Androsen planetara helduko gara. Eta horrela goaz.
Hau izango zen, Venom defendatzeko erabiltzen da benolako satelite bat, eskutu moduko bat jartze otxola esango neke. Espauten oker gogoratzen. Torren beraize zuntxitzu bihar dugu. Okay, guys. Destroy all barriers. Lako... Honek zuntxitzu bihar dire, baina... Grabedadie gaitxik edo, bueno, lako... Ez tiretu jozku, I'll cover you, Fox. You're not getting away that easy. Your carcass is mine. Vale, listo. The force field is disappearing. Looks like we've got company. Eta Indie Guardian, aipatu ez dutena, Anton Blast B kaleratuko dabela, ja, ez dakit segunetan esan daben, estrenetan dala. Dala lako Wario Land laun klon moduko bat, edo Pitch Toweren estiloka. Ja, temporatxu nahiko nabil jarraitzen, soitxuro nadeko, da demo atara dabe bai switcherako ganera. Osa, que proben nahi baduzu, ba, hortze duzu. A ver, Falcori laguntzen goaz. Listo. Epa, hori da. Oin, ez da bakarrik aliketatzeak izan hiltzie, hemen dauen nukleo hau. Zuntxitu bihar dugu. A ver, no Sleepy. I won't let you get away from me. Jalba goten, taleki danak egoti gu, tamaiererako. Kakalik eta harinen ingo gu hau. Location confirmed. Sentient survived. Destroy the satellite's core. Neia. Nei. Time for a little payback. Ana, hiru dabiltzoz. Vale. Zukanak ege, lagundu da, ege. A ber, ez dut uste askori geratzen dizenik. Listo. Vale. Bueno, espetzetan, edo logarrena. Toen bai, Venom, azkeneko planetia. Star Fox iruru eta lagunetan. Danak izet opera. Perfecto altzen gabiz. Ez dugu zela bier berez, zer berez izaitzeko, azken maila honetan, baina beti dator ondo, lauriko batera gotie. Hemen ja zuzen irazte gara, ez dago aurkezpenik. Momentan bilur nahiko amotesten, planeta honek. Don't relax. We're not done yet. Time to show the monkeys who's boss. Bueno, planetik eta batez be Androsek, Everywhere. These guys just keep coming. Don't go dying on me. Perfecto. Egoan ez dutela bierra izan, baina tiro berezia jabadekot. Baina beti datorren. You'll be sorry, punk. I'll take the left.
Ni falkoaz. Ez da zorek aldatzen, txaiseken dute. Ni falkoaz. Hey, Einstein, I'm on your side. These guys don't quit. I'll take the left. Gee, quit moving around. Eta beste mekanika txube da, lehen zutena komente, burrezko eraztunekaz, hor ikusten duzu, bizi barra azpizen oin bidekotaz, bat faltan, hiru eraztun lortzen dozu zenien, bizi barrie handitxutzen da, baina maila bakotxien azikeratik egin behar duzu. Bueno, hor dago azkena, lortzen bagoten, ikusko duzu. Nahiko nabaria ganera. Zeke batez behar azineko pantalla baten, ba itxeko da. Laguntza mesu izin biherrien txain nagusizek berak perro haitxe duzku. Berton dago jokuko txain nagusirik berezizenetakoa. Penia alako usagitza hau ezein izena, ze alako joku baterako oso ondo dago. Beratik junbierko gara, lako zutabiek eta ataraten dauzen bitxartien. Baina gorputxeko parte desberdinetara tiro einez, bere nukleoa erakutsi arte. Zagu, tempora zorik emongo zer erakusteko, baina... Holan jolasteko aukeri bedau, ez dutela jarri. Ondo da, baina eta askori guztetan. Ia, inoz ikusten bagun VR moden bat edo. No gozan. Vale, buru bakarrekoin. No, listo. Zena. Toin bai, azkenengo txaizen biloaz, zuzenien. Fox Toto da bera bakarri doala esaten du. Mendeku bile, bere haitze Androsek hilban aspaldita. Zeizan. Zora egatzeko goak emoten duz bizta horrek, Buruzai hau ezin berko esan hau, Ezitan jokuko goza dana ikusi hostien. Bidea hau ez da bapes, gatza hitzen. Eta bendeko, originalien jolastu bienak ondo esagutuko da ben. Areri bat, engoan nahiko itxiro biegaz. Baina, hemen ulertzeko da, lehenkatuki nabarrak esaten ban oso argi espala ukitzen zerren bierban. Eta lehenko fase honetan argi dau, ez? Eskuetara tiro etxe baina esteko. Izten dozkunien.
Hemen bombi bota betxago, ez dela irentzitzen duzku. Asku bat kanpora. Oh, kaka. Nei. Ai, barriro bombia. Justo hor, ganera uste janezkero bai alabai egoak aportzen dutxuzela. Eta ez da gure hain. Baina bi eskok aportute da, bigarren fasi hasten da. Eta ben bakontu da begizetara tiro eitie zuntzitzu arte, eta, bueno, ba, robot hau agertu arte. Hemen zalantziak zeratik gara ia Andros hau badan edo ez. Berez kontu da, ez da, eta hortik datorrela final txarra, amaiera txarra. Eta, bueno, hiltzeko bai, hori, begizetara tiro enbier dugu, zego misteri handirik. Baina igual ez da beste algune, antzeko algunien besteko ondoa dira zitxe ez, begizetara tiro eitxiena. Eta besteri barik, lortu dugu ja Star Fox 74 honen amaiera txarra izango zena, edo amaiera bizkorra bentzet. Aurkezpena esan bier da, Nintendo 64ko lehenengo jogutareko esateko sondo dagoela. Okay, I'll admit it. You did good, Fox. Besteri barik, kreditotan gauz. Miyamoto koesligaz. Beti petzen da Miyamoto joku zela. Eta remakeen adibidez, lehen epatu da horra zikeratik ez, 3DS-eko remake. Antxadan ez Miyamoto esan, naz gogoratzen nortzuk ziren, garatzaileek, Gretzo edo lokoren bat igual. Ba, kaina nahiko txun motzen antxadan ez, remake bier bezala inalizeteko. Baina ez bera, koizli bakarrik ez izan originalean, naiz eta betiko Nintendoko talde mitikoko ez partaiek egon, Koji Kondo ikusi dugu hor musikien aldetik. Bai, bide erresa nahiko simpli da, gero benetako erronki edo izango zona da, amaiera zaie edo, ez, biderik gatzena jarraitzi, Ze azkenien batxuz argi izten, baina hainbat baldintza edo erronka gaintzu bihor dozuz planeta berezi horrek desblokia alizeteko, partida gotxan azikeratik hasi berzera garen aztagu, ez arkade estil hori jarraitzen dugu, ez dago azikeratik azteko aukeri, orduen, ba, utxe egin ezkero, bueno, gero, baina motu dutxe aukeri, maila hori berra biarazteko, baina bizitze galdute. Orduen behar dago apurret joku honen magia hori, ez da? Sekretu dana desblokia izetie, bide desberdinek ezagutzie, dauzen batzai nagusi desberdinek eta egoera desberdin horrek danak batopeti, Star Fox, we are in your debt. I would be honored to have you as part of the Cornerian Oh, no, sir. We prefer doing things our own way. Great Fox is ready to go. It's time for us to go now. larrona.
Beste barik, honegaz amaieri emango dutxagu, erko saioari. Gero YouTubeen eta aukiko duzu, Peertuben ikusteko, orduen zikerako aurkezpen hori Indie Worldana barri ikusi nahi badazuen bertan euko duzu. Eta hori eskerrik asko bertotik pasasarien dan hori. Ia horrengo baten saiatzen garen amaiera saio hori lortzen. Baina, ongoz Andros bizirik itxiko dugu. Super Smash Bros. Melee ibiltzarienok ezagutuko duzu, ez? Ezen hau. Ze soinu banda hora dekon joko honek, benetan. Hiroshi Yamauchi gor ekoizle moduan bebai. Nintendoko izenik garrantzitsunetakoa, presidente izan. Beratzetik Iwata torjakon. Eta hor dugu Andros ez oso itxura honien, baina emulatzaileen magia honegaz bertan agartzeako. Dirazteko joku ez dela maitu eta beste helburu bet lortu behar dugula. Lehenengo postuen maituko dugu, pertsaneko zuen dugu nahi blibidea, medaiaren bat beste lortutu bebe bai. Orduen, ez da zen oso gatza, lehenengo geratzi, diploma da guzti amaitxitxiko dugu. Ezkerrik asko entzuten egozaren hori. Eta norbaitek aipatzen da, kreditu hau musikarenen batzati beste irruitalako kredituen be agartzen dizela. Adibidez, Ocarina of Time datu este burura. Igual ez kreditutan, baina soldadue, horra peperrein aurrera altzareneko momentu, Baina honeneko jakingo, identifiketan besteren bat. Triki maiu, Kida denatan agartzena, hau mugitzeko aukeria. Norbaitia baten bat aipatzen duzun, goak azeratu nez jakitzeko. Smash Bros, bai, ez da? Karo. Baterbe Foxen satizitan izango da igual, ez da? Ondatu ez dela... Ze kredituetan, Smash Brosen kredituetan behintzet, personai bakotxien musiki jartzen duzkuen. Horren urtik ez, hartu nahi zineko da igual. Azkenien zarratan bat ez be. Star Fox iruditela hartu da. Bortizik. Besterik barik. Ezkerrik asko entzuten egon zaren guzti dugu.
Eta hori ze, urren arte, ja, zuzeneko gaitza betxe dut esan, beti zautu barri, eta gero bakarrik irratzaioan agertzen az, baina ja, besteren bat edo beste ditzen dugu bai, inoz, baten batzuk batzen bagaren, horako joku klasikotara jolazteko ibiltzeko. Baina, bueno, bengo berra betiko lez Telegram taldien, eta ia zer adosten dugu, bale? Ondo ibili da zerrik asko mutiek. Eta neska, bai, torba sarian.